Ura bai, baina edangarria. Badakigu planetaren 3/4 ura direla, baina ur asko gazia da, eta ezin diogu erabilera handia eman. Ba al dago ur gazia gatzgabetu eta erabilgarri egiteko modurik? Uharte eta kostaldeko herrietan horrelako aukerak aztertzen ari dira lehorteei aurre egiteko. Ur gazia edangarri bihurtzeko esperimentua. Materiala: ontzi bat, edalontzi txiki bat, harri bat, film plastikoa, itsasoko ura edo gatzatutako ura. Nola lortu ur geza ur gazitik? Ontzi batean itsasoko ur gazia jarriko dugu, edo etorriko urari gatza gehitu eta nahastu. Ontzi berean edalontzi txiki bat sartuko dugu utzik. Ontziak film plastikoarekin estaliko ditugu eta plastikoaren gainean harri bat jarriko dugu, pisuarekin plastikoari inklinazioa emateko. Eguzkitan jarriko dugu ontzia, eta ordu batzuk pasata ondorioak ikusiko ditugu. Beroarekin lurrundutako ura plastikoan metatuko da, eta harriari esker emandako inklinazioarekin lurruna likido bihurtzean edalontzi txikira eroriko da. Edalontzi txikian pilatzen den ura gatzgabea izango da, eta landareak ureztatzeko erabili ahal izango dugu adibidez. Etorkizunean, lehorteei aurre egiteko irtenbide bat izan daiteke.